Portuko etxebizitzaren egoera gaur egun onoko alakoa da, osea, badauze Portun 2000 etxe huts, auzoka erdigunea eta alde zaharra dira etxe huts gehien dituzten auzoak, eta, osea, nabarmentzekoa da, osea, orain dela 20 urte, Portugaleten, 18.000 etxe zeudela eta 45.000 biztanle, eta 20 urte beranduago badauz 8.000 biztanle gitxiago eta 3.000 etxe gehiago. Honek zer esan nahi du? Gero eta etxe gehiago daudela herrian eta biztanle gutxiago, eta honek zer ekartzen du luzera? Ba, etxe huts gehiago egotea. Etxe huts hauek udalak uste dugu ez dituela ezer egiten beraiekin, osea, honen atxean espekulazio hutsa dagoelako herrian. Alde zaharrearekin ematen ari da gentrifikazio prozesu zuzen bat, eta gero auzoetan ematen ari den egoera nahiko larria da. AZ, Repelega eta Buena Vista bihurtzen ari dira auzo dormitorioak. Lehen zeukaten identitatea eta bizia galtzen ari da poliki-poliki, eta honi gehitu behar diogu, auzo horietan gero eta etxe gehiago egiten ari dira eta saltzen ez diren etxeak. Claro, 2005an 2000 huts badaude herrian, hemendik 3-4 urtetara egongo dira etxe huts gehiago eta biztanle gitxiago, jarritzen badugu aurreko urteetan daramagun tonika berarekin. Eusko Jaurlaritzak duen etxe bizitzarekiko politika argi eta garbi da. Orain dela urtera ikotxu, atera zen lehen etxe bizitzaren legedia eta espekulazioari harrera eman zion argi eta garbi, ez? Gogoratu behar dugu hau Madrazo jaunak aurrera atera zuela lege honek, eta honek zer egin duen, ba, alde batetik herriko lurzoruekin espekulatu ahal izana eta bestaldetik diru publikotik jabetza pribatuari kriston dirutza pasatzea. Adibide garbia ditugu Eusko Jaurlaritzak martxan dituen proiektuak. Alokabide eta bestea nola du izena, orain ez dugu gogoratzen, osea, non badaukate muga jarrita 450 eurotan alokatzen duen jendeari dirua emoteko, baina garo, osea, jendea gordaintzen du alokairua, eta gero Eusko Jaurlaritzak ematen dio bebai jabeari dirua, garo. Ikusten dugu, diru publikoa pasatzen dela bebai esku pribatuetara. Garo, azkenean honekin zer egiten du Eusko Jaurlaritzak, ba, merkatuko alokairuak mantendu. Azkenean, martxan daukan politika ez du bat ere, ba, besten langileon beharra, osea, etxe beharra. Hori Eusko Jaurlaritzaren aldetik, Portugalete gudaren aldetik, badao etxe bizitza, sailburu bat ez duena ezer ez egiten. Etxe bizitza politika guztio dana darama martxan surposa, eta surposa sortu egin zen herrian espekulatzeko argita garbi lurzoruekin eta etxeekin. Osa, dibida, 2000 etxe gutxe daudela, 11 lurzoru ez dutenek zertarako balio, baizik eta soilik espekulatzeko eta zoeko batzuk dirua ateratzeko, eta hau da, udala daukan politika, etxeak eraiki, behar ez direnean herrian etxeak eraikitzea. Uztugu beharrezkoa zala lehenengo, udalak izatea zenso bat non jakitea zenbait jendea etxe behar duen, ez? Ikustarazteko zenbait jende dagoen herrian etxea behar duen, osea, 2000 etxe huts daude eta udalak ez daki zenbait jende behar duen etxea, claro, orduan ez dauka inolako zentsurik etxe gehiago izatea. Osea, jarriko dugu adibide bat, orain dela gitxi atera zen egunkari baten Bilbon 5.000 etxe inguru zeudela huts, eta Etxebiden zeudela apuntatuta 8.000 pertsona. Claro, horrek esan nahi du ez dagoela inongo zentsurik, adibidez, Bilbon etxe gehiago egitea, ez? 8.000 pertsona dauz Etxebiden, ama 5.000 etxe libre, onde? Ondino falta dira 7.000 pertsona gehiago gu sartu aldira Etxebiden etxe alizateko, ba, uste gu Portun, osea, alenengo pauso bat izango beharko litzateke da hori, osea, izatea zentsu bat jakiteko zenbait jende etxea behar duen.
Ta gero, ba, martxan jarri plan bat, etxe hoiei irten bidea emoteko. Claro, hori instituzionalizatuko, instituzionalizaturiko proiektu baten aurrea, baina ikusten dugu be bai, osea, jendeak bere eskuz erabakitzen badu proiektu ezberdinak aurrera eroatea, begi honez ikusten dugu be bai, nola, osea, izan daiteke etxago okupatu edo dauden etxekin kooperatibak sortu edo beste nola baiteko proiektuak aurrera eramatea. Jardunaldi eztabaida ba bukatu izango dira martxoak 28 Gaztegelan eta badatoz lotuta ba Gabonetan egindako herrian kanpaina batekin honi jarraipena egiteko ba erabaki dugu jardunaldi hauekin bukatzea. Helburua zein da ba elkarte eragile alderdi politiko eta pertsona individualekin ba biltzea eta erabakitzea denon artean herrian lanildo batzuk etxe bizitza beharrari erantzuna emoteko. Hasiko gara goiza herriko portuko egoerari aurkezpena ematen eta gero etxe beharrari erantzunak ematen dioten elkarte ezberdinak etorriko dira. Alde batetik elkartzen Gasteizen aurrera mandeko Judizmendiko aurrera proiektua ikusiko dugu. Bilboko okupazio bulegoko jendea salduko digu zein den beraien lana eta regaleo horreko jendea bebai pasako da saltzera zer egiten duten. Ta honen ostean ba eztabaida emango da ikusteko herrian zer nolako plantamenduak egin alditugun. Gero ba baskaria dugu Arana Tabernan eta honen ostean egongo da tailer sorpresa bat. Jakin nahi duena zer nolago tailerra izango den badaki postetan Arana Tabernan agertzea eta honen ostean ikusiko dugu etxe bizitza etxe hutsen aurrean Bartzelonan emandako erantzuna arazo honi eta honen ostean herriko talde bi joko dute jardunaldiari bukaera emateko Faltons eta nola du izena beste taldea. Falso eta barbakore joko dute, jardunaldia bukatzeko.